Purra, purra, purra. Ekauen. Egunon! Egunon, baita zuri ere. Nor zatugu, atxona? Ni, Laxaro naiz. Solferinoren aita. Urte luzez, Laredon bizi izan du naiz. Baina orain, 80 urterekin, ja nire semearen ondoan bizi nahi nuke. Akaso badaukazu etxe bizitzaren bat niretzako modukoa Solferinoren ondoan? Badaukat bat espeziala zuretzat. Hor, laugarrenean. Laugarrenean, eta Solferino non bizi da? Bigarrenean, eguzkitsuenean. Orduan laugarrenean ez. Begira, imaginatu komunera noala, eta paperik ez dago. Zer egin behar dut ipurdia biztan dendara atera papera erostera? Ez. Orduan, esango nioke, Solferino, ekartzak papera! Edo lasaina bat egiten ari naizela, eta gatzik ez daukadala. Zer egingo dugu? Solferino, ekartzak gatza! Orduan zer deritzozu bigarren pixu artean, Solferinoren pixuaren gaineraldean? Bikain! Oso ondo! Aizu, enteratu naiz, hemen auzotarrek badezutela abesti bat oso gustoko bakoitzak berea. Hala da, entzun zurea! Sha-la-la, la-la-xaro, sha-la-la, la-xaro. Bigarren tartean, nago luzaro. Agur, Laxaro! Agur, agur!